Hilabetean behin, azken larun batetan, hor bezala egiten agian, pentsamendu kritiko aterkipearen saio hauek zer bilatzen dugu honekin. Bueno, batez ere, eguneroko martxarekin tendura bat, elkartze bat, eta gogoetagin gaur egungo gizarteari buruz, nola bizi garen, nola iritsi garen onara, zerbait egin dugu jarraipen historiko bat, gaur egungo gizartea nola iritsi den mendebaldeko pertsona, eta gu hor gaude. Eta horren, urrengo bizaioak ja hor jiru gau txiki bat emango dugu, urrengoan batez ere zentartetuko era homo bidens delakoan, ez da? Eta azkeneko nahiko nuke batez ere hitz egin zoriontasunaz, norberaren zoriontasunaz eta guztion zoriontasunaz. Eseri, entzun, partekatu, nik uste dut denak fresko bat etzen gerala hemendikan eta ez da gutxi.